Gernika lumoko udalak trakzio mekanikoko ibilgailuen gaineko zerga TMIZ ordaintzeko 2008ako borondatezko epea irekiko du maiatzaren bian. Epe hori ustaiaren laura arte gongo da zabalik egun hori barne. Elbideratuta dauden ordainagiria kontutan hartuko dira aipatutako aldionetan. Elbideratu gabeko erresiboi daokionez ordaindu izango dira erakunde laguntzaietan Kutsabank, Laboral Kutsa, Kaixabank eta Banko Sabadell erakundetan. Ordeink eta pasabidearen bitartez eta gertu bulegoan. Dirua sartzeko epea igaro eta dirua sartuzpada, premiamendu prozeduraren bidez eskatuko dira zorrak eta betear aspenaldiko errekarguak, berandutze interesak eta ala badaokio sortutako kostuak.